Arratsaldeon Jon Andreok, arratsaldeon guztioi, Urkiolatik, Urkiolako igoera dago jokuan, arratsaldeko ordu batetan ekin diote txirrindulariek lanari, eta ikus dezakezuen bezala, jadanik aurreneko aldiz igotzen hasita dira, Urkiolako mendatea, gaizkale jarreta, ontzeroskiko bizkaitarra da lasterketa buruan, inguruan ditu, orain dela denbora gutxira arte, berarekin batera izan diren ieskide batzuk, amabi laguneko talde bat izan dugu lasterketa buruan, hemen duzu gaizka lejarreta, igorre errasatera ninduan, areatzakoa da, gaizka lejarreta irugarren urtea du hau profesionaletan, eta poliki dabil, bola da honetan, Gaztela Leon lasterketan, ondo ibili da, eta hemen dugu gaur. Gaizka lejarreta, berarekin batera esan bezala beste amaika gizan izan dira, hortziren, ibanesto.coneko Unai Osa, Euskaltel Euskadiko Unai Etxebarria, Relax taldeko bi ordezkari, bat hor dator, Relaxekoak Petxarroman eta Bazkez izan dira iesaldian, Kelmek Alexis Rodriguez eramandu, Liku Igasek Cristiano Fratini, Euskadiko selekzioak, afizionatu mailako selekzio bat ari da parte hartzen, Urkiolako iguranetan, Pigizon izan ditu iesaldian, Andoni Aranaga eta Julen Fernandez, Saekok Bigizon, Mirko Celestino eta Pavel Parnos, Takonik, Mauro Radaeli eta Lamprek Berstrepen. Hemen ari gara ikusten, Unai Osa, ibanesto.conekoa gaizkale jarretarekin bat egin dute, orain nahiko lan izango du bizkaitarrak, hemen lasterketa buruan jartzen ari diren erritmoari eusteko. Unai Osa gaurten Italiako giroan podiuma zapaldu du, Unai Osa atzo Donostia klasikoan izan genuen, eta Unai Osak bi taldekide ditu, sasoian, biak ere Urkiolan irabazitakoak dira, eta gaurko favoriten zerrendan ageri dira biak ere. Urkiolan mendate gogorra da, eta ikusiko dugu nola pasatzen duten, ikusiko dugu diferentziak zenbatekoak diren, eta lasterketa nola agertzen zaigun Urkiola gainean, horren arabera izango baita lasterketaren bigarren zatia. Ba, nik uste dut hori dela garantzitzuena. Zer diferentziak pasatzen duen Urkiola, eta handik aurrera, handik ba, kilometro ba, bastante gehazten dire, eta gauza asko gertatu letik handik aurrera. Eta nik uste dut, ba, beti ba, lehenengo igoeran egin den gauzak gero bigarren igoeran gauzak asko aldatzen direla. Eta ba, hemen lehenengo igoeran inera asko gaztetan nurenak ba, azken erako ez du biten eta hori pagatu biten da. Eta seguraski ba, hemen eskapaden duzen gauzak, eskapaden duen korredoreak ba, pagatu letik egin ari den esfortzua. 19 segundu, 20 segunduko tartearekin dira lasterketa buruan Bazkez Petxarroman eta Unai Osa. Petxarroman geratzen ari da David Bazkez eta Unai Osa beraz elkarrekin buruan, eta eskubian hor duzue talde nagusia, Lander Euba buruan dela, ibanesto.com taldeko gizon bat ari da orain berotetik irtetzen. Hor lasterketa buruaren inguruan behar du Igor Sarregi lankideak. Igor, arratsaldeon. Arratsaldeon bai, Zerrin. Ederra dago eta. Dudarik ez da egin, gaurkoan kejatzenik ez dugu. Eta esan apurka ongi bakantzen ari dela, tropela hau. Eta gelditzen ari direnak asko direla, beste Oskar Kamezin ikusi dugu, Santi Blanco ere bai, eta tropeleko indartsuenek jarraituko dute, geroz eta txikiagoa den tropel horretan begibistan dituzte ies egindako txirrindulariak, eta momentuz erritmo aldaketa handirik gabe, baina bakoitza bere kabuz gelditzen ari da Urkiolako lehenengo igoera honetan. Hor talde nagusiaren burua, momentu batean Iñigo Urretxua ikusi dugu baita ere, lehen Landerreu ba, azaldu da, baina orain Euskadiko selekzioko bi ordezkari, bizkaitarrak biak hortxe dituzu, denboraldi bikainari dire egiten, bai bat ala bestea. Proba ederra da, Urkiolako igoera. Unai Osak bere palmaresean behar lukeena, aurten ezpada beste urte batean, bai, Marino? Bai, baina, bueno, handik ba, nioztet ezuntzen duen jenari dela hor, horretik funda eta pelotoia urran dator. Segurazki, ba, oantik, ba, pelotea hori, grupo hori ondio egingo da, eta ikusi behar zela zer gertatzen da, nor,
Urkiolatik eta ostera mainari arte, kilometro asko geratzen dira bidien, eta hor, ba, joku, bueno, tatika joku horrek goza asko aldatzen mundu daude, eta ikusiko da, ber, zer jente pasatzen duen, eta zer jente pasatzen duen diferentzia bat, ba, bueno, ba, bat egiko bezalako diferentzia horretara. Eta, ari dira gainera iristen. Ba, horrek ustean dugu, ba, osa doi laurretik, eta hemen, ba, ba bizkat, olako niveleko karrera baten ikusten, ba, amater batzuk, o, bueno, ba, ezkerik eselesioa gorra horrien iretzen, ba, bizkat harritzeko da. Amater onak ditugurako izango da? Bai, izango da, bai, bai, selesio egin ari, ama zeurek, eta, ba, bizkat, oin egunien zati hori, ba, harritzeko da, baina horra ari dira lanien. Baina, guain di, ba, bueno, esfortzun di egin ari dira, eta distantziakin, ba, diferentzia profesionaletik eta amateran mailan ba, gehi egertzen da, eta bigarren itzulean, ba, ez tegin segertatu liken, baina momentu nintzen, ba, profesionalak harritxute jungo dire, egin ari dira lan egin. Horain txari dira bat egiten Unai Osarekin, Leonardo Piepoli, larri dabil, ba, Leonardo Piepoli ezinean, beraz, Ibanesto.coneko talde burua Txaba Jimenez izango da. Ni uste baietz, Txaba nik ikusi dut hor da Castilla doanen ba, motivazio dikin, gogun dikin, eta klasiko honek berentzako asko esaten du, eta uste, ba, gaur favoritaren artean ba, posibile egin dut korrobea bera izan. Hau da lasterketa burua, Urretxua, Euba, Txaba Jimenez, Euskal Tera Euskadik ordezkari bat bada hemen. Ez da, Iban Maio izan daiteke. Iban Maio da korredor bat intutsiboa eta daldelen gori goera nik uste dut ondoi. Gero ikiliteke ez problemak bigarren dago eran, baina momentuz, aizeritiko bera. Igor Sarregi, hor izango zara ez, taldearen inguruan. Taldearen atzek alde honetan, nahiko alanak inbada bat baino gehiago ongi esan duzu ez, Piepoli arazo askorekin, baina Banesto Etxeko Jon Odriozola ere apurka gelditzen ari da, asko sufritzen ari da Oñatiarra eta gero eta ale gutxiago, gero eta tartea handiagoa, azken maldauetan Euskal Tel taldeko txerrendulari asko da, Euskadiko selekzioak joak ere bai, baina ikusten ez duguna favorito nagusietako bat, David Rebellin. Horantxari dira gaina harrapatzen lasterketa buruan datotzen gizonak. Txaba Jimenez, Unai Osa, Iban Maio, Inigo Urretxua, Lander Reuba, eta anatzealdean beste bat ageri da. Txaba Jimenez lasterketa buruan. Urkiolako aurreneko pasaera. 105. kilometroan da lasterketa. 10 minutuz aurreratuta datoz. Talde era sakabanatuta, ez dago diferentzia hundirik, baina sakabanatu bai, sakabanatu da, ez da harritzeko hemen zaile izan hori da, peloto ja oso osorik ikustea. Sei gizon, Euskadiko selekzioko bi ordezkari, Urretxua eta Euba, Banestoko beste bi, Unai Osa eta Txaba Jimenez, Euskal Tele Euskadiko Iban Maio, eta Jazter Costa de Almeriako Petxa Roman. Hoiek dira, Urkiola pasa ondoren, lasterketa buruan elkartu direnak. 45 kilometro inguru geratzen dira proba bukatzeko. Lasterketak urteroko ibilbidea du. Orain Urkiola atzean utzi ondoren, Otxandio aldera doaz. Gero, Dima aldera hartuko dute. Igorretik Barrena, Lemoa, Zornotza, Jurreta, Durango, Izurtza, Mainari eta bigarren aldiz gora. Gauratu, Banestoko bi, Unai Osa eta Txaba Jimenez, Jaztelgo, Ricardo Valdés. Euskadiko selekzioko Urretxua eta Euba. Badirudi. Taldea sakabanatzen ari dela. Bai, Fermi, sakabanatzen eta atzetik, bien bitartean, beste tropeltxo bat. Batzeko moduan, beraz, lasterketa buruan izango direnak, tropeltxo dezentea osatuko dute gutxi barru. Hau sartu dira, Txaba eta Ricardo Valdés.
Ricardo Valdez aldapa hor ondo ibiltzen da. Ricardo Valdez Oker Espanaiz banakarekin ibili zen Fede Txarren agildupean afizionatuetan. Azterketa bikaina ari dira egiten Euskadiko selekzioko afizionatuak. Landerreubak, lehen esan dugu, denboraldi haundia ari dela egiten Landerreuba urtean. Landerreubak beste urtean Arabako itzulia irabazi du. Datorren urterako hortxe profesionaletan tartetxo bat bilatu nahian dabil, beste afizionatu asko bezalaxe. Hemen gaur Euskadiko selekzionetan diren parte den artean, datorren urtean profesionaletan izango dena Mikel Astarroza da. Dakitzen bezala, egun pare bat, orain dela egun pare bat jakin genuen. Inigo Txaurre lehen usorekin batera, GPR-en egingo duela Mikel Astarrozak, egingo dituela tozen bi denboraldiak. Igor Astarro ari da hor, erritmo aldatzen. Hemen dugu bien bitartean, Mikel Astarroza, ipatutako pasaitarra, datorren urtean profesionaletan izango dena. Unai Osa, Faresen, Igor Astarroa. Eta beste euskaldun bat ere bada hemen. Nafarra, Koldo Gil, gibanesto.conekoa. Ba, ondo da bil, Koldo Gil, bakarrik nik zerrenda nire kan, da. Behitzen nire banesto korredoreak eta nire kan zerrenda Koldo Gil, baina... Da, ondo da bil eta korredor bat balintia dana da, Koldo Gil. Eta alegintzen da, bintzat, eskapadetan da sartzen, eta... No, ikusten dugu hor, ba, bere karakteristika direla, bueno, ba, valentea eta igotzen da, bueno, bastante ondo mobitzen dena. Diman dira, 128. kilometroan. Amairu zenbakarekin, Gorka Arrizabalaga, lasterketa buruan. Atzean ikustezagun, atzean taldea banatu eginda. Bi talde, bi multzotan. Apurtu, hor gaur ditu du. Hor laukute bat junda, bost korrodero jundire aurrerut. Eta talde txoa gertu da horatzean, eta bueno, ba, Eusebio esan duen bezala, ni uste dut euren intentzioa dela atzeko talde horrek aurrera joateko. Euren burua segurazki ba, Txaba Jimenez da, eta aukerak, ba, ni uste dut ba, euren txako Jimenez ikintekela aukera ondiena. Baina ikusi behar hemen zelan konpontzen diren, baina ematen du ba, ez Banesto eta ez Likigazko Faresin korredorea eta Euskaldelekoak ez du lan hundi ingote iretzen aurre dutze eta ba, momentu bat edo bestera ba, men, ba, ez dira ondo konpontuko eta lasaitasuna pizka gehiago aliatuko da talde honetan. Lasterketa buruan sei hauek, elkarrekin ez dira ondo konpontzen ari seiak. Eta ondorioz atzean ibanesto.com gogor ari da jotzen eta diferentzia jaten ari zaio seikoteari. Zornotzara bidean dira txerrindulariak. Zornotzan 129 kilometro izango dituzte eginda. Hau duzu talde nagusia. Talde nagusia ibanesto.comen gidaritzapean doa. 43 segunduko tartea dago. Igor Astarroa. Atzo bera izan zen, Donostia klasikoan, aurreneko euskalduna. Igor Astarroa bakar-bakarrik. Durangoko saietz bidetik, doaz, Izurtzaldera. Hor da, tartean doan taldetxoa, eta hor ageri da talde nagusia. Da, diferentziak laburra dire eta ez dago horre, ni uste dut, ba, atzeko partean da duela garaipena, peloto horretan da duela garaipena. Hemen dugu Igor Astarroa. Eta talde nagusiaren buruan, ibanesto.com, Santi Blanco,
Javier Pascua Rodríguez, Txaba Jiménez, Ontzeroskiko ordezkaritza ere erne. Ontzeroskik, Piepo Libera ere hor da, Txabaren atzean, Ontzeroski, Joaquin Rodríguez du. Sasoian, Joaquin Rodríguez atzo Donostia klasikoan, han izan zen, azken unera arte, edo bentsat, Jaizkibel erdiraino, han izan zen, onenen aldamenean, oraintxe da talde nagusia, tartean zihoatzen horiekin bat egitera. Izuztatzi pasabala, bat egin gudu eta aztarloa bakarrik gazen daurrean, aztarloak, minutuatekin hasi gebe, di uste, tartean gauzak lauru dauzela, banestu taldean, eta ba, aukerak garaipen hartzeko nik uste eta hemen atzean da guzula, eta ikusiko dugu, abar segera gertatzen da, ba, urkio lehi goren. Baina... Arrizabalaga, Euba, Faresin, Juan Antonio Fletxa, hor da hor Joaquin Rodríguez, Fletxaren aurrean orain. Baina atzaz, 8 beste atzo korre batzu bat atoz, Lupe de Munain, Iban Maio, eta bar, hor ba, korre batzuk, ba, bueno, ba, ikusiko dugu, noraino galea segunda duen, baina, ba, favorito nagusena, doizen bezala gauzak, ba, ni uste dut Jimene dela. Badaki berak ba ez dela gaurko karrera egokiena. Ni uste dut ilusio gehiekin ongo dela Buelta Espainiarako forma hartzen ari da eta Buelta Espainiarako ba, txosera egiteko etapa baten horrela. Ez da eskaladorea, da korredora todo terrenoa eta, bueno, ba, badaki, mogaini ba, azken egoi gora hor, ba, esfurtzu egin duen, oinatik egin duen esfurtzu guztiek pagatuko dut. Mikel Astarroza izan da hor, Banestoko jaurre hartuta momentu batean. Pasaitarra, gogoratu datorren urtean, Iñigo Txaurre lehengusuarekin batera, Ajet PR taldean izango dela. Berriz ere lasterketa buruan gara, Igor Astarroak bagarri segitzen du hemen. Eta bera izango da Urkiolako maldetan, lasterketa buruan, ikusiko dugu, noraino ailegatzen den, buruari eutxiz. Ja, hasi da, azterlo da gorut. Eta, maz, ba, Urkiolak lehenengo partea oso gorra, bueno, dana da, ez da, baina ni uste dut gorrak hasi era oso gorra dugu. Urkiolak atxeen hartzea aukerarik ez du. Gehien ez be, kilometro bat pasote gero, dago momento bat oso gorra dena. Bakarri pasiera, niner gehiokin harrapetotzu eta, bueno, eta gero txakurzulo ingurua be, ba, di uste, eta momentu egokia da. Euneko amalauko portzetea du txakurzulok, eta orain igotzen ari diren tartean, hor, euneko amairuko bat. Kilometra pasatu, eta gero dago amairuko bat. Da gero, azkenengo berro metrope, oso gora egiten dira. Bai, bai. Santutegirako bideburutze hartzeko une horretan, errepidako hortu egiten da. Bai, Santo González dejo du erasoa. Astarloa atzera begira, motozaleak eta pasatzen hasi dira beraz. Ni uste dut berak ulertu duela, konplitu duela, ba, bueno, egin duela beren lana eta segurazki ba, badakila harrapatuko duela eta pasatuko duela. Santos González, Alakanteko txerrindularia, aurten turrean erretiratu egintzen. Iaz, buelta edarra egintzuen. Ba, turrean ondo zauen, baina lesionatute hor ba, problema egin zuen, eta erretiratu zen, eta da, korredor bat oin ilusio hondiekuna, Buelta Espainian parte hartzeko, eta, bueno, ba, beren akazago horrena mendia da, baina ba, ondoa dago ni, nire ez demostratu zuen, ba, mendian be ondo moldatzen dela, eta, bueno, gaur nire uste, eta atzo ez duela korri du Donostiko klasika, eta gogondik indago, ba, demostratzeko, ba, bueno, zen goraino alia zaten da nire gotzen. Eta men, ba, Blanco eta Jimenez? Ez, Piepoli eta Jimenez. Piepoli ari da, hor, ba, lan untia egiten, ritmo fuertea jartzen, ba, selezioa aldan untiena egiteko, ba, Jimenez entzako, gara. Lehen esan dugu, Jimenez dela gaur aurreneko iguenan ikusi dugu. Bai, eta... Banestoko talde burua, zein den. Eta orain txere hori ari dira erakusten. Banestoko ordezkariak, Leonardo Piepoli ari da hor erritmoa gortzen. Bai, Jimenez generoren Rodríguez doi eta uste Euskal Teleko izeneteke ba, López de Munain doina hor gurekin. Eta atzera txobe bai, Iban Maio gero doi erakusten.
Ja, selezioa, egia esan da oso garantzitua egin da hor, hau da parte gorren. Amairuko portzentea duen tarte hau da bai. Gorrenetekoa hau da, eta hau da txakurzulo dira gorren. Santo González, Piepoli, Xava Jiménez. Bai, Lope de Munain da hor datorrena, eta Merkatoneko korrode bat, ez dakit zelin zelin, De Pauli. De Pauli izan diteke. De Pauli da, Fermin, Merkatoneko txerrendularia, 78 makiarekin. Ba, oin intxemi da, ba, ber, Piepoli egiten ari da, baina Txabak, ber, noz ahaltzen duen erabakia, ba, erasoa joteko, ordoien, ba, favorituak, intzikitu duenak. Eta ben, ba, Euskatikoa, Ibar Maio, eta ba, Rorro, yes, baina ni uste horreia galdu dela dutera. Oin, segurazki, Jimenez jarriko da tiretzen, eta ber, ritmokin hor kusiko du, ba, zeinia galtatzen gonda duen. Momentuz, ba, Piepoliari da lan garantzitu daiten, eta Odriozola be hor doi. Jon Odriozola horra geri da, Joaquin Rodríguez zenatzean, Alberto López de Munain. Daniel De Paoli. Danen buruan dago, ba, Jimenez dela favorito nagusiena, eta horrek ba, posibilea etatik undiak ematetza Odriozolari. Odriozola goen jarazoa joan ezkero, ba, pizkat dudan gehartzen dire, haben Imad Maio eta uste eta aurrean, beren aurrean iselitik dela Lutenbergen. Ida Maio ja ikusten du, ba, ezin duela mantendu aurreko ritmoa, eta, bueno, ba, hemen Jimenez ikusi daiteke lehen eroso jo duela. Jon Odriozola orain. Odriozola oin. Bai, Odriozolak aukera, beren aukera da, hori, joku tatiko hori, ez da. Jimenez da favorito nagusiena. Eta, ba, bueno, aurrera joten modute inokesko bat bat abesti behitzen gehatzen dira eukileteko hori aukera bat. Ia zera zaldu zen, Jon Odriozola, gurutzeko igoeran. Hemen, Santo González. Santosek egin beharreko egin du. Bai. Lasterketa buruan, De Paoli, Xava Jiménez, Ontz Eroskiko Joaquin Rodríguez, Euskal Tele Euskadiko Alberto López de Munain. Da, Piepoli hamen atzea gatu da inoen esportzuak, bateik egon mundu ere aurre gugide bantik. Borra aurre noin jokur tartuko gara gol, bate bestu behigire, eta ba, momento garantzitzuan ari dira. Hemen, De Paoli beretzera erritmoa datzen ari da. Eta Jiménez, normalean Jiménez dako hori ozolak, ba, bueno, hartu biko du burua, kontrastatzeko, ba, horrek erasoan. Daniel De Paulik, iaz Abruzzoko giro irabazi zuen, eta urten Kataluniako Boltan, zazpigarren etapa. Italiako giro 21. Tokian bugatu zuen. Italiako txapelketan podiumean izan zen, 3. Tokian, eta Mateotti trofeoan beste 3. Postua lortu zuen. De Paoli, Joaquin Rodríguez, Alberto López de Munain. Hor, ikusten da, urretxoa, ba, normala da, amaterra da, eta... Eta horrein, Joaquin Rodríguez Marino. Joaquin Rodríguez Kataluniarra ari da erritmo aldatzen. Xava Jiménez bere bila, Alberto López de Munain. Joaquin Rodríguezek gogoratu, hau aurreneko urtea duela, urten giroa egin du. Euskal Herrian garaipen ederra lortutako txirrindularia da, eta hemen dugu Iñigo urretxua. Ba, normala da, honek enpalmatu du, honek ilusio handia deko, baina... Ba, hemen ritmoa ez da berdin egia esan da, diferentzia nabarmena da, profesionaletik eta amatelen mailara. Eta azken baten hori ba, momento, benetako momentuan igerri inbida eta areta be burretxua agia ba, maila hundiko karrera egin egia esan. Jon Odriozola eta Xava Jiménez, Alberto López de Munain, Joaquin Rodríguez, De Paoli, hor datoratzean Iñigo urretxua. Ba, ba, momentu honetatik honetan, ba, beren aukera da enpalmatzea, baina beste urrengo ritmo aldaketan berriz ere. Urrengo ritmo aldaketan eta mantentzen da nien ritmo hori, ba, pagatu inbido hori esfortzuik, baina bueno, ba, egia esan da, representazioa hor dago eta ba, txalotzeko da, beren lan. Jon Odriozola. Jon Odriozola proxan eta ez du garaipen ilortu, baina merituak egin ditu. Merituak egin ditu ugari gainea. Iaz bertan Espainiako bueltan, ia egunero izan zen esaldietan sartuta. Donati, hemen... Maximo Donati. Hau apurke aurreatzen ari da, eta, bueno, ba, aurrean... Taldea sartzera doa. Joko taktikoa dago horra aurrean, ez dago pizka bilorra dago, eta zelan ez dara agertzen olako, bueno, ba... Errestasunik inoren artean be, ba... Bata besti begire, inok ez du nahi esfortzo gehiago egitek, eta hor aukera ematen du atzati datoren piskatu urratu urran dauzenak, ba, aukera bat egiteko, baina gero ba, momento benetako ailegetan denien, ba, atzea segurazki gatu gira, hemen behar dor fletxa, korredore balentia da, togona, baina ni uste, ba, hemen azken momentoan
ez badalo jokotatu hori pagatu litekeela. Hemen urretxoak da beren erabakia da, bueno, nik hemen ondonak, eta batxakia gero atzen gatu kona zela, baina lasa etxoa nahi jutien, nik nire ritmoa mantenik duzua, eta horrela, ba, txet, agertzen da hemen juri ditan, eta ba, egia zantan maila, nire maila agertzeko zela dak juri ditan, eta eskaparatu gona. Hori ez dago, edo zeinen eskura, ez gero hemen profesionalen aldamenean azaltzea, orain azaltzea gainera, hori... Hori ez da, gero berriketa. Hiru kilometro geratzen dira, Urkiolako kaina harrapatzeko, Juan Antonio Fletxa. Fletxa, ba, igual erabakitu izan dut, nik hemen intxet jemuz joat, ba, Jimenez zen da erasoa, ba, segurazki atzea gatukunok, eta alegin dugunok, ba, aurrera jute. Etxe zer galtzerik, eta ni uste, ba, urretxuak eta Fletxak eta bar, ba, hori erabakia ondo hartzen duela horrela. Arrezgatzea, ez dekela zer galtzerik. Euskadiko Alberto López de Munain, Munainek aurten baditu bi garaipen, bat Alcobeta zen eta beste Asturia zen, Munain Frantziako Turran izan da urten, 77. tokian amaitu du, Gaztela Leonen ondo ibili da, 6. izan da azken sailkapenean, Juan Antonio Fletxa, Urretxua, Txaba, Joaquin Rodríguez, Munain eta Jon Odriozola eta atzerago, Massimo Donati. Bai, hamen oentik ez da, nire uste... Jertzere jotzen ari da, Fletxa? Bai, Fletxa jartzen ari da, bimo inogez izan atzipik enpalmatu. Baina uste, ba, Jimenezen eraso, benetako erasoa ez da, llegatu, hori momentu da llegatzen denea, nire uste, ba, aukerak bere jaguntatzeko epilitekela, ba, nire uste, Lope de Munain, eta isiltik edo Pauli eta Rodríguez, besteak uste ez tekela aukerarik, ez du uste, tekenek aukerarik jaguntatzeko, baina karrera hor dago eta... Iñarrak ba, askotan sorpresa ematen du, baina uste normalean Jimenez dela referentzia garrantzitsuena igoera honetan, eta zuru da, zer hartatzen momentu ailegatzen dut, Jimenezek hartzen duen erabakia eraso goteko. Jimenezek bitan irabatzen du Urkiolako igoera, bere lehen garaipena 84an lortu zuen, eta bigarrena 86an, 87an bigarren bukatu zuen, eta 89an hirugarren. Txaba Jimenez hor dator, Jon Odriozolarekin, erritmo igora jartzen ari dena orain taldetxoan Inigo Urretxua da. Euskadiko selekzioko txerrindularia, bizkaitarra, afizionatu mailako txerrindularia. Aurreko igoeran ere buruan izan da, orduan lander horbarik batera eta hor dator Txabaren erritmo aldaketa. Ian, norka usten nion, Joaquin Rodríguez abiatu da beratzetik. Eta López de Munain bere mila urten biko du. Txaba Jimenezen erritmo aldaketa bizi-bizia, ian nork eusten dion Txabari, Joaquin Rodríguez gainean du momentuz, baita Jon Odriozola ere eta Alberto López de Munain ere bai, laukizon geratu dira lasterketa buruan. Atzerago de Paoli ezinean, Inigo Urretxuak ere ezin du, Fletxak ere ez, eta ez da Donatik ere. Ni uste dut, garaipena Odriozola egatekola jokotatiko mailan posibile da hori, oin erasoa jorez, portan erasoa jorez gero, eukileiteke posibilitatea eta garaipena ni uste dut Jimenez eta López de Munain artean goletekola garaipen. Oin ostera, Jimenezen erasoa, da men da, oin ikusik dugu, a ber, kapaz diren, Rodríguez hori biren bile, López de Munain ba, bizkat reservan ari da, ez dakit reservan o reservakin ari da. Eta hor oliteke, Rodríguez da korre impulsibu eta agunta olike momentuen, baina esplosinue ba, edozen momentu ma jolike. Atzo bezala, atzo zalitiken han aguntatzen momentu zela kasakotik nebar, baina baina esan momentua ritmoa manteni euskero, ba, atzea gartzea eta... Berriz ere ritmoa aldatzen ari da. Bai, eta... Txaba Jimenez eta Joaquin Rodríguez gain gainean du. Bai, Txaba Jimenez de bilurre dugu bizkat Rodríguezena. Ze Rodríguez da korrodor bat azkarra, txispa hondikin eta espina jaiotuzkio eguel ba, bilurre guliteke, baina nire uste ba, Txaba Jimenez dela zorra. Berriz ere bai. Eta Rodríguezek azken eguel pagatu litekela gehien ez behar, txakunzulon maila inguruan urratzen ari dire, López de Munain ematen du dela eoliteke bizkat ba, izten Jimenezen joku egiten eta eguel azkenetako entxailiketeke eta
Oriozola, ba, oindik gehiago intzaten dugu, Oriozolaren erasua. Jon Oriozola, orain Jon Oriozola, ja nordoan orain joan atiarraren bila, Txaba Jimenez normalean ez da mugituko, duken mugitu behar, Alberto López demora indoa. Hori da, berenak aprobetsatu duena, Oriozola aprobetsatu duteke, ba, bueno, ba, zelan da, Txaba Jimenez dugu horrena, ba, beren erasua izin dutik etatikoa, eta nik uste dut hori dituz laukera, eta hori aprobetsatu duena. Jon Oriozola, oñatiarra lasterketa buruan, Alberto López de Munain, Txaba Jimenez eta Joaquín Rodríguez. Atzerago, aukera ezin hobea du Jon Oriozolak garaipena lortzeko. Eta sasoian dago Jon Oriozola, behin eta berriz ari da esaten. Da, beren kontrari hondiena, momentu nik uste dut Txaba Jimenez izanetik. Txaba Jimenez dagoen dik, lase destakatuko horatzean, eta segurazki hamen txakuzulon, erasun bajoko du, garaipena bila jutu. Esan bezala, 85ean debuta egin ezkeroztik, bere palmaresen ez du garaipenik lortzeko modurik izan. Aukerak bai izan ditu, gertu izan du garaipena Jon Oriozola behin baino gehiagotan. Hemen, 87ean Urkiolan hirugarren izan zen, momentu honetan lasterketa buruan, eta hori posible da hori, esan dutena, eta apurke bado ie diferentzia. Alberto López de Munain doa orain aurrera. Alberto López de Munain erritmo alatzen ari zaie. Ni uste Txaba Jimenez jontatzen dut dela ondo bere ritmoa. Jon Oriozola hau da lasterketa burua. Aurten giroa eta turra eginda da Jon. Jonek 30 urte ditu. 31, hilaren 26an beteko ditu. Ikaragarri izango litzateke Jon Oriozolarentzat hemen irabaztea. Txaba Jimenez gaindik erasoa joko du, alegin duko da beren garaipena bilatzea, Ba ote? Ni uste baiet. Itxengo du pizkatu. 11 segunduko errentarekin da Jon Oriozola buruan. Azken kilometroan sartu dira. Eskura dauka Jonek garaipena. Lortzea bakarrik falta da. Esan bezala, ikaragarri izango litzateke Jon Oriozolarentzat, bere palmaresa estreinatzea. Merituak askotan egin izan baititu. Hemen dira López de Munain, Txaba Jimenez, hauekin da Joaquín Rodríguez kataluniarra ere, eta hau da lasterketa burua. Nik uste baiet, Marino? Bai, posible, ondia deko, zor, matematiko hori bera botatzeko, izeliteke o Txaba Jimenezen reazio bat, o Rodríguezen reazio bat, baina nire uste Munaia da emondula emotikoa eta gehiago ezin duela emond, eta ez daki Rodríguezen zenbateko reazio bat bateko duen dauden, baina hor posibilia dekona guaindik inerra dugu zena, segurazki Txaba Jimenez. Hemen gara, lasterketa buruan Jon Oriozolarekin, atzean López de Munain, Txaba Jimenez eta Joaquín Rodríguez. Esan bezala azken kilometro ari dira egiten, laster dira Urkiola gainean hor, ezkerrera hartu behar dute urtero bezala, santutegirako. Oino, kuru bat ezkerrera deskubira gertzeko eta... Eta zerren, tarte handixa marraia da, Jon Oriozola lortu duena eta aukera izan ditzene bai bakarrik elmugaratzeko ibanezo.com taldeko oñatiarrak. Postuko gara, Jonek irabazten badu. Esan bezala, 85ean egin zuen debuta. Zazpigarren urtea du hau profesionaletan. Ordoia Rodríguez atzetik goen. Erasoa, ba, arrigatzen ari, ba, hain zigurazki, garaipena lortzeko. Urkiola gaina hortxe du, begibistan Jon Oriozola. Hor bihurgunea ezkerrera eta santutegira. Hori gor, jenda hortik eta almugara, eh? Jonek ezagutzen du. Bai, eta hor Rodríguezen erasoa eta... Txaba bere bila. Rodríguez badoie, Txaba eskortzu pagatzen ari da, harritzen daiz, baina... Bueno, hor Rodríguez eta aurrera doi, hoi. Amabosa segundu bitartea du, Fermin. Amabosa segundu bitartea horretan, Jon Oriozola. 11 etxeko txirrendularia begin izan du, baina... Azken egun da berrogeita hamar metretan sartzera doa, oñatiarra. Hor dator, Jon Oriozola, hemen dugu Joaquín Rodríguez. Jon Oriozola santutegira bidean, orain txartuko du bide gurutzea. Bai, garaipena. Kataluniarrak eta Jon Oriozola, Juan Andreo. Lasterketa buruan bakarri, jendearen eromena. Oñatiarrak galako batean lortu du ondo merezitako garaipena. Jon Oriozola irabazle Urkiola. Oriozolaren estreinaldia profesionaletan.
lortu du azkenean Odriozolak lasterketa bat irabaztea. Vicente Iza joan da, korrika beraren gana. Hemen dator Txaba Jimenez. Taldekideak irabazi du gaur. Hirugarren tokian Joaquin Rodríguez. Laugarrenean Alberto López de Munain. Bi euskaldun aurreneko lautokietan. De Pauli. De Pauli, eta bar. Hende usteet Euskadik selezio onta torrela, amendako... Fletxa eta urretxua. Urretxua. Egia zantan, ba, garipena politia lortu du. Bai, eta nahi izan ezkero, Fermin, neure alboan dut. Aurrera, aurrera. Gero hori zela, lehenik eta bain, zorionak. Eskerrik asko. Gaur goizean esaten zen idan, hirugarrena egin zen nuela hemen oso indartxu zeudela, ikusi egin behar zen nuela, baina ezin hobe gaurkoan azken igoera. Bai, atzo penaz gatu nintzen, zatik, esan nuen, ez? Irabazteko menuan nengoela Donostin, zatik indarra baneukan, ez? Jala bertek indakuteko, baina, bueno, pixkat indarra gordetzea, ba, pentsaun egin pinima gurutze behira, eta pena bat izan da, ez? Egoera paregabean iritsi zaretetena den, azken igoerara, zeu eta Txaba, eta batak zein besteak aukera horiek zituen, zeuk eraso eta zeu lortu duzu azkenean. Bai, posi nago, ez? Indartu jo eta horrea eta konfiantzaz. Gainera, bueno, guain gutxi lagun bat hil da, ez? Amaia Madina. Eta, bueno, bere antzat eta bere gurasuei, bere nobizuei, nire lagun, oso laguna zela emea, Odriozola, eta familia guztiai, ba, animoak emateko ez dakit. Era bada eta, bueno, ba, azkenean lortu dut eta bere antzat, ba, momentu zai hauek, ba, bintzete dedikatu ez.